Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoiz. Zaindu ezazu jauna zure herrian Carlos Borromeo gotzai santuari oparo eman zenion espiritua. Horrela, Eliza etengabe berri dadin eta Kristoren irudiko eginik haren aurpegia munduari agertzeko gai izan dadin. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik, Moises honela mintzatu zitzaion Israeli. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, Lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israelerrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Kupibera da jauna eta errukiorra. Beran taserre eta guztiz onbera. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Ona da jauna guztientzat, errukior berak egin dituenentzat. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuegin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusekin mailan zegoen batek esan zion, zorionekoa, jainkoaren erreinuko otorduan parte hartuko duena. Orduan Jesusek esan zion, gizon batek afari handi bat eman zuen, eta jende asko gonbidatu. Afarirako ordua iritsi zenean, morroia bidali zuen gonbidatuei esatera. Zatozte, prest dago dena. Baina bata bestearen ondoren aitzakia jartzen hasi ziren denak. Lehenengoak esan zion, soroa erosi dut, eta ikustera joan behar dut. Barkatu arren, beste batek berriz, 5 iripare erosi ditut, eta probatzera joan behar dut. Barkatu arren, eta hurrengoak ezkondu berria naiz, eta ez naiteke joan. Itzuli zen morroia, eta guztiaren berri eman zion nagusiari. Etxeko nagusia biziki haserretu zen eta esan zion morroiari. Oa, bizkor, herriko plaza eta kaleetan barrena, eta ekarri behartsu elbarri itsu eta errenak. Geroago morroiak esan zion jauna. Egin dut, agindu duzuna, eta oraindik bada lekurik. Orduan nagusiak esan zion, oa bidez bide, eta bazterrik bazter, eta sarrarazi jendea barrura. Etxea bete dakidan. Egia esan, gonbidatu haietako batek ere ez du nire afaria dastatuko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak San Carlos Borromeo ospatzen du. Hain zuzen ere, Milango apezpiku bat izan duzen, San Carlos Borromeo, eta Milango apezpikua esan genezake halako itzal haundikoa. Milango historioan batez ere 2 pertsona egondu dira, alde batetik San Ambrosio, eta San Ambrosio izugarrizko eragina izan duzuen Milanen, San Agustino garaikoa, eta gero San Carlos Borromeo. Berak halako esan genezake ikuspegi zabala eta irekia eduki zuen banku kristauak, edo esan genezake, edo kristau doktrinarekin bat zetozen banku bat egiteko. Hain zuzen ere, maileguak eta prestamoak eta gauza guzti horiek
garai batean bakarra judutarrek eta egiten zituzten. Kristauen artean ematen zuen interesak eta eskatzea pekatua zela, usura zela. Eta jakina, San Carlosek bilatu zuen erdibideko bat. Hau da, irabaziak lortu alizatea, baina modu razionalean eta modu justoan, eta baita ere jendeari laguntzea, diru aurreratuz, modu, esan genezake, posible batean, bueltatzeko, modua izateko, eta elkarri laguntzeko, eta modu hortan ere bankuaren bidez, nolabait ere, dirurik ez dute nahi, edo aurreratu ahal izateko, eta beti baita ere halako funtzio sozial batekin. Helburua etzen aberastea eta dirua pilatzea, baizik eta beste funtzio sozial hori egitea. Jakina, errentagarritasuna bilatzen zuen, baino errentagarritasun, esan genezake, sostengatua eta ez gehiegizkoa, eta batez ere bere helburua izan duzen jendeari laguntzea. Eta ohartu zen, modu hortan ere, bankuaren bidez ere posible zela hori. Eta horixe da, berak fundatu zuena Milanen. Horregatik gaur egun, bera dugu bankero guztien eta bankutan eta aritzen diren guztien zaindaria, San Carlos Borromeo. Eta berari eskatzen diogu halako ikuspegi soziala eman dezaigula. Denei laguntzekoa bakoitzak, dauzkagun gaitasunekin, dauzkagun argiekin, dauzkagun aukerekin, baina beti denok saia gaitezela daukaguna eta dakiguna beste zerbitzurako, denen mesederako erabiltzen. Begira jauna begionez, Carlos santuaren oroitzapenean zure aldarera ekarritako emaitzei eta egizu, ura bere hartzailanean arduratsu eta onbidea miragarri egin zenuen bezala, guk ere sakrifizio honi esker fruitu on ugari eman dezagula Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunaren dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti eriko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itormen ederraz, indar berria ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gogoan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerlurrak beterik dauzka zure dizdirak osana zeru goienetan. Bedeinkatu da jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu giardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzea ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Leon, gure ita santu eta gotzaiarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztuen horri Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure ita zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure arrainua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian errotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezurreretza, zure egospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren meira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zuen etxean sartzego, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Hartu dugun sakramentu honek eman dezaigula jauna bihotzeko indarra. Carlos Santua zure zerbitzuan leial eta maitasunean gartxu egin zuen indar bera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari.